iPhone 4 terminalak bi maingain ditu hasieran, baina aplikazioak instalatu ahala, maingain kopurua handitu dezakezu. Batetik bestera joateko, lerratu ezkerretik eskuinera. Maigainen ordena aldatu nahi baduzu, sakatu zuk nahi duzu maigaina 2 segunduz. Mugitzen denean, sakatu berriro eta jarri zuk nahi duzun lekuan. Beste ikono baten gainean jartzen baduzu, karpeta bat sortuko da, eta 2 ikonoak karpetaren barruan sartuko dira. Azkenik, maigainaren konfigurazioa amaitzeko, iPhonearen beheko aldean dagoen botoia sakatu behar duzu.